Eskerrezko antxon, pozten bez. Benetan ze, liburua azaldu du, den horretan. Ni berez, kasi balkaren egote. Bestatik, niri oso zailiz, egiten zait, oso zait, bili buruz edo bilen lanari buruz kanpotik hitz egitea. Urte askoan, bera nire barra sartu da, eta ezin dut atera, orduan, egiten dudan, edo idazten dudan, edo zer gauza bilen behinean, barrotik egina da. Eta gaurko ere, horrela joango da. Bera nebada zen. Eta bere historia guztiak nebadako kontua ziren. Gustatu zait, hasiera guztien hasiera. Bera nebada zen, eta bere historia guztiak nebadako kontua ziren. Eta William Douglasen lagun Bob Lasalten Dominik liburuaren hasiera horrek bezain bat gustatu zait. Bob Lasaltek hasi zuen liburua. Aita artzaina zen eta mendia zuen bere etxea. Bobek aita artzaina zen eta mendia zuen bere etxea. Bilek, bera nebada zen eta bere historia guztiak nebada ziren. Basque Stars guztiak gora bera, Etxalar, Mudelara, Amerikanoa, Jon Bilbao, Amerikako estatu batuetara joan ziren artzainak, azukre kanabera ebakitzera Australiara emigratu zuten Italiar eta Euskaldunak, azukre mingotxura, munduko 4 korneretara egindako bidaia ero guztiak gora bera, arrantza eta kasino. Nevada da. Eta bere historia guztiak Nevadako kontua dira. Gustatu zait euskal jantziak eranztea, lehenengo aldia ez izanagatik ere. Mr. Basque titulu maiztu hori bazterrera uztea, bere egiazko izaera azalera ekartzea. Kanpotik erantzitako Mr. Basque ohore hori gabe berak bere buruari aitortu adion Mr. Nevada izenpean erakustea bere burua. Gustatu zait liburuko orrialdeetan barna, bilekin batera bidea egin eta Nevadako desertuko txamiso artean ibiltzea, kreskikin zuriaren hotza aditzea, meategi eta herri abandonatuak huts eta isi kontemplatzea, Comstock, Reino, naiz Tonopa zapaltzea, hango txinatar, paiute, xoxon eta euskaldunen gaineko historio eginak irakurtzea. Gustatu zait partez asmatutako historioen partez egiatan gertatuen bersioak jasotzea eta bilen beraren lorratz agerikoei oinari jarriz segitzea. Gustatu zait bil birbistatzea. Bera artean gazterik zela Traki ibaian bidean, hilotz larrutua zeramala mapatxe segada bateko karnata behitzeko. Berarekin batera, bera itona bil mehatzariarekin topo egitea narrazio honetan edo hartan. Bil beraren ondoan egotea hegazkin barruan jarrita Los Angeleseko hegaldia Renon lurreratzeko saioa hasten duenean. Carson City eta Lake Tahoe ikustea. Bilekin batera sufritzea Numaga paiutearen patu beltza. Paiutearen lagun Mari intxaustiren beste berririk izan gabe. Gustatu zait William Douglas institutuko ikasle gradatu berria sexuaren atea igarotzen laguntzean. Nebadan ez beste inon legearen barruan egin ezin litekeen moduen White Horseko gela ala moduzkoetan. Gustatu zait, Douglasek bere heriotza albiste idaztea. Part gauean, seme-alabekin afaltu ostean, William Douglas hilik gertatu da, lau autok elkarrio eta su hartuta 395 autobidean Granziagatik hurbil. Xehetasun gehiago bia. 1998an itxitako Starlight Hotel Casino ohiaren jabeetako bat izan zen.
Berakala eskatuta ez da hiletarik egingo. Lagunek bere oroitzapenetan doaintza bat egin ahal diote Renoko Unibertsitateko Center for Basque Studies. Gustatu zait bizi ondorengo heriotza titulu esan daitzua. Arturo eta kapitaina narrazioan hartu baitut historien giltza. Zuk sinesten alduzu bizi ondorengo heriotzan, Senyor Douglas? Galdetzen dio Arturo Mexikarrak. Eta Douglasek zuzentzen dio. Hil ondorengo bizia zarizara ez da? Baina Arturo ez, mamuak, fantasmak, oraindik hemen gure artean bizi diren espirituak, ezin izan direlako iritsi beste aldera. Bapatean hil direlako edo prestatu gabe. Ez apaiz ez hil eta ez bere arimaren alde errezatzeko inor. Gustatu zait. Douglas bere buruarekin eta bere baitako espirituekin dantzan ikustea. Jakinik betiko iraungo duela bilek gurekin, bizi ondorengo heriotza horretan, gure artean mamu, fantasma, gure artetik inoiz aldendu gabe. Gustatu zaiten Nevadako kontuak han hemengoak izatea. Hangoak bezain hemengoak jendea jende eta munduan mundu den artean. Bere Nevada modu egiazkoan eskuzabat gurekin banatzea. Pultsua behartu gabe paperean abil jartzea. Testu onduak euskaraz eskaintzeko erabakia hartzea. Bere burua are gutarikoago egitea. Orain 40 urte baino gehiago Etxalarren egin zuen moduan. Gustatu zait, bilek Robert Lasalten Dominikura gogoraraztean. Aita hartzaina zen eta mendia zuen bere etxea. Esan du, Bil Nevada zen eta Nevada zuen bere etxea. Eta gustatu zait bilek Lasaltek bezain egoki esaten asmatu izana. Bera Nevada zen. Eta bere historio guztiak Nevadako kontuak ziren. Zorionak, Bili, horren narrazio derrak eskaintzagatik guri. Antoni, itzulpen ederragatik, Javi Zilelori, hemen balego, gaztelanizkoagatik, Peter Boyne artistari irudi ikusgarrirengatik eta familiari edizioaren ederragatik. Zorionak.